misterio santuak behar bezala ospatuko izateko. Jaiko jauna, zuri beti errokitzea eta barkatzea dagokizu. Mundu honetatik zugana deitu duzun, Mari Carmen zure zerbitzarierentzat dotoitz egiten dizugu. Zugan itxaron eta sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera eta eman duzu betiko zoriona. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi eta Amen. Apocalipsis liburu ni Juan mitzo bat entzun eduki eta horrela esan zidan idatzi ezazu zorionekoa Zorbaretan biltzen diren dira. Bai, ala dio espirituak har betzatela atzeren beren egeetan. Lagun bai dituzte beren egite donak. Jauna, esana? Esana, Jesusek gure eguneroko bizitzarako gauza asko erakusten dizkigu. Konseju bikainak ematen dizkigu Jesusek mundu honetan bizi gaitezen eta hobeki bizi gaitezen. Elkar baitatuz, elkar
elkarri lagunduz, danak senide bezala sentituz, barkatuz, olako jarrera guzti horiek Jesusek erakusten dizkigunak mesede egiten diguten gure eguneroko bizitzan, gure mundu hontako bizitzan. Jesusek nahi gaitu ongi bizi gaitezela, zoriontsu izan gaitezela. Horregatik ere ikusten dugu Jesusen mirari gehienak behintzat ebangelioetan azaltzen zaizkigunak beti sendatzeko egiten zituela. Sufritzen ari ziren pertsonei osasuna berriz ere emanez, lagunduz, hobeki bizi zitezen. Horregatik ezinbestekoa dugu Jesusen handik ikasi dugun hori guk ere nolabait ere praktikara eramaten saiatzea. Guk ez dezakegu irarik egin, baina bai elkarri lagundu, bai elkar maitatu, elkar ulertu, elkarri barkatu, nolabait ere gure inguruan ditugunei bizitza atseginagoa egiten saiatu daitezke modu askotara. Jesusek erakutsi digunak horretarako oso baliosoa dugu. Baina Jesusen erakutsietan ez da bakarra mundu hontako bizitza agertzen. Ez digu bakarra mundu hontako bizitzarako kontseilu eragaketa guri eskaintzen. Ikusten dugu Jesusen erakutsietan betiereko bizitza presente dagoela. Jesusen hitzak betiereko biziaren hitzak direla esan zuen behin San Pedro. Hala baita, gaur entzun dugu ebangelioetan ere Jesusek bi errealitate aipatzen dizkigu edo hobeki esan da hiru. Bat betiko bizitza, bestea piztuera eta aitaren borondatea denen salvazioa dela, denen salbatzea dela jakoikoak nahi duena. Jakina horrekin Jesusek halako bakea transmitik nahi digu, halako lasaitasuna sentiarazi nahi digu. Ez da Jesusen borondatea sekula guk sufri dezagula, ikara senti dezagula, jakoikoarekan edo betiko bizitzarekan pentsatzen dugu aldio, baizik eta konfiantza, lasaitasuna senti dezagula, maite gaituen aita bai dugu jakoikoa. Gaur, Mari Carmen desbegitzera hemen txenkartu bera, urriaren bukaera honetan, alde batetik, errosarioko hiria dugu urria, eta errosarioko hiriak ere ama Birjina dakarkigu gogora, gure zeruko ama, beti gure bitartekan eduna, maitasunez, gertutasunez, baita ere gure salvazioa nahi duena. Eta berari ere eskatzen diogu Mari Carmen gure senidearen alde. Mundu hontako ibilbidean bukatuta, jakoikoaren presentziara aiatu da gure senidea. Eta jakoiko on horri, jakoiko errokitsu horri eskatzen diogu bere senide hau, Mari Carmen, goiko zeruatan artezala. Amentidezala betireko zoriontasuna, mundu hontako lan guztien atsedena, eta baita ere bere hautsak nire dituko dira azken piztuera egun horren esperoan. Eskatzen diogu bada jakoikoari bere alde eta bukatzeko bakarra gogorazi dituke heriotzak ez duela gure hildakoekiko harremana suntsitzen. Aldarazten baizik, hau da, guk sinisten dugu beste mundutik ere, zerutik ere, gure hildakoek lagundu bezaigutekela. Hoxe da, eskatzen dioguna jakoiko onari, gure senidea goiko zerua gara bezala, handik berak Mari Carmenek gure alde egin bezala. Euskal dezagun hilearen alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, amenarekin elkartuz.
zazue eta jar guztiok honetatik, hau nire gorputza da zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kalizata da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire odolatik. Da sinistmenaren misterioa, Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik gauden izan. Eramaztu maitasun osoa, Francisco eta sentorekin, Francisco duzenarekin, eta niz izan guztiekin batean. Gogoan izan jauna, biztiko txaropenean gure eskubideak, Arikarben, gaur egitako guztiak, aretzat zuzeure aurpegaren argitan. Erruki, ezakizugu arren, guztio betiko bizitza egitxe dezan. Angoituaren amabaria doazoarekin, haren zena Jose Santuarekin, apostolu Santuekin, San Martin gure herriko zaindenerekin, eta gizan guztietan zure adizide izan dien Santuekin, haiekin batean horrez zaitzaren, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta horrengan, zurian da,
zaldietan, Amen. jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zure bakea ekarri. Familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zareten guztioi familiari unesan hauetan laguntzera, Amerikaren gure senideari azken agurra egitera eta jagoikoari haren arimaren alde erregutzera. Aste honetan datorren larun batean, eta bezi izango dugu atxaldeko 6etan hemen parrokin eta bere arte eskeniko dugu baita ere. Eta aste artean, sartu guzien egunean, hemen ohitura dugu bezala, goiko elizen meza izango dugu atxaldeko 5etan. Beraz, aste artean, atxaldeko 5etan, goiko elizen eta hemen larun batean, bezala, atxaldeko 6etan. Gero sokortik egunean, bai. Oain bukatu horretik, eta osatu baten abitu horretik, azken erresponsoa errezatu bezala.
Ireki ezaiozu jauna Marikarmen gure arrebari, argi eta bakeren zure etxea. Beroren alde ospatu bai egun bazko sakramendua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin. Erika zaitzatela jainko guziaguna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zer jaunaren ean. Bai, hori da.